magikoan. Autobus magikoa. Otordua. Arnold, oso ondo ari zara. Zuk uste? Bai, Kizkurnek esan digu urrengo landu behar dugun gaia hau dela. Ze gertatzen zaie jaten ditugun jakiei. Ederki, eta nik zer egin dut pa? Ahoa erabili, mastekatu. Hoixe da digestioaren lehen urratsa. Bai, badakigu Dorozian. Baina Arnold ez da janaria mastekatzen ari, txiklea baizik. Txiklea? Bai, 2 ordu eta 24 minutu daramatza horretan. Beste 6 ordu eta 46 minutu eta eskolako txikle mastekatzen marka utziko du. Baina, Wanda, baldu zer ikusirik txiklea mastekatzeak digestioarekin. Ez, baina txikle mastekatze marka hausten duen lehenak 2 sarrera irabaziko ditu mendi parkerako. Munduko txangorik basatien, beldurgarrien eta zirraragarrienerako. Nire ametsetako parkea. Ea ulertu dudan, Arnoldek munduko txangorik azkarren, beldurgarrien eta zirraragarrien horretan hartu nahi du parte? Ondo zaude, Arnold? Beno, nik ez dut sarrera nahi, Wandari laguntzeagatik besterik naizari. Neuk mastekatu behar nuen txiklea, baina beste enpaste bat egin didate. Begira, Egunon, umeak. Hona hemen gure digestio aparatu berria. Horrela asko zobeto. Ikasgaian sartzen zen hori? Nik beti esan dudan lez, esterik gabe digestiorik ez. Eta nik beti esan dudan lez, mastekatu gabe doako sarrerarik ez. Tira, Arnold, mastekatu. Beldurrik gabe. Wanda, zera, uste dut, irentsi egin dudala. Barregarria oso, txantxetan ez da? Esana! Arnold, nola liteke? Wanda, zera... Mendi parkera gindoa zen elkarrekin. Ez zenuen ba, proposiren txiko, ez da? Ez, nahi gabe izan da, benetan. Sentitzen dut, Wanda, esan dizut markak austeak urduri jartzen nahuela, esan dizut ez dudala sekula ezer irabazi. Inoiz ez esan sekula. Esan dizut hobezen nuela besteren bat aukeratzea. Tira, Arnold, ondo da. Txango bat besterik etzen. Ai, eta orain amaitu da dena. Ez, Wanda, hasi besterik ez da egin. Hasi zer? Gure urrengo kanpoekintza. Kanpoekintza? Kanpoekintza! Andereño, gustura joango nintzateke kanpoekintzara, baina sentsazio arraroa daukat. Zera, jada ondatu dioteguna Wandari, eta enuke nahi beste inorena ondatzerik. Ederki, Arnold, legi esan voluntario bat behar nuen eskolan geratzeko. Eskolan geratzeko? Ea, guazen! Bai! Neu geratuko naiz. Eskerrik asko, Arnold. Ez horregatik. Itxaron, honegia egia izateko. Zein da amarrua? Ona ordezko irakaslea. Muski? Oi, okerragoa izan zitekeen. Aurki ikusiko dugu elkar, Arnold. Kanpoekintza haientzat eta gaztalitxarkeriak niretzat. Une batetik bestera biatuko gara. Ez dut ulertzen, ez algenuen aztertu behar ze gertatzen zaien jakiei jan ostean. Egia, nora arraio goaz. Ez urrutira aurrak, ez oso urrutira. Ea aurrera! Ui! Ai! Non demontre gaude! Begira, bidea arrosa da! Eta hormek jarioa daukate? Aizu, Andereño, nire lehengo eskolan itzuli egiten ginen onelako eguraldiarekin. Zer dira gauza erraldoi zuri hoiek? Autobus birrintzaile amorratuak direla esango nukenik. Egia esan, Ralfi, janari birrintzaile erraldoiak dira. Itxaron, hori janaria bada? Arbelik egiantzeko enean gabiltza. Edo norbaiten ahoan! Bingo! Baina ez edonoren ahoan.
Antzik ematen diozue? Arnolenean? Arraioa, ez da inorra geri hemen. Nora joan ote dira? Beno, edo nora joan direlarik ere, eninduten luzarorako utziko bakarrik. Nire gustukoenak, gaztalitxarkeriak eta oliba berde minak. Digestio prozesuaren lehen urratxean hortaz, janaria moztu eta txiki xehatzen dituzte hortzek. Lehengo eskolan, sekula ezkintuzten digeritu. Inoiz ez esan sekula, Phoebe. Baina nire ikerketen arabera, mastekatu ondoren irentsi egiten da janaria. Arnold barreneko bira astera doa. Mundu osoko txangorik basatien, beldurgarrien eta zirraragarriena. Iuhu! Haurrak, ongi etorri esofagora. Esparragora? Ez, Carlos, esofagora. Jakiak irentsi ostean, horra joaten dira aurrena. Andereño, zertan ari zara? Arnolden digestio aparatuak gidatuko du aurrerantzean. Itzela! Tunel batean joatea bezala da, bakarrik tunelak berak idatzen gaituela. Aizu, Arnold, bultza gogotik! Antzeko zerbait sentituko du hortzetako pastak irteteko sakatzen diogunean. Bai, baina irudipena daukat, ez dugula Arnolden hortzetako eskuilan bukatuko. Arrazoi duzu, Tim. Esofagoak zerekin lotzen du haua? Edo zeinek? Oi, ez dakit gehiago eutxiko dion goragaleari nire urdailak. Bikain, Ralfi. Urdaila da digestioaren urrengo urratsa. Benetan zorabiagarria. Gutxi barru Arnolden urdailean pausatuko gara. Mila esker digestio egaldietan bidaiatzeagatik. Edo norra setzeko moduko tripa festa. Badakit, olibak jaten hautsiko dut eskolako marka. Eskerrik asko. Harri eta zur utziko dut koanda. Oh, Arnold! Eta, zergatik ez? Au! Eskolako marka guztien liburua. Olibak jaten 978. Ondo da, ez du olibena zertan izan behar. Izango da nik hausteko moduko beste markaren bat. Juhu, urdail ondakinak. Arnoldek itxaslabar arrosak ditu. Ralfi, urdailaren hormak dira. Arkaitz bat horra aurrean! Antzeko zerbait sentituko zuten Europarrek Amerikara iritsi zirenean lehenengo aldiz. Haztu kontu hoiek, hormak mugitzen ari dira. Heldu ondo, aurrak! Banikien harriak gogoko zituela Arnoldek, baina ez bat irensteko gaizenik. Hori ez da harria, Arnolden txiklea baizik. Oi, ez da urruti ibili. Nire irudipen hutsa da, ala janaria eta edariaz gain bada beste zerbait hor kanpoan. Dena delakoa dela autobusa jaten ari da. Lasai, urdaileko azidoak besterik ez dira. Urdaileko azidoak? Digestio batuan, gauzak xehatzea dugu helburu. Janarien lehen gaiekin hasten gara. Hauan ezartzen ditugu. Eta hortzik zorrotzen ez baliaturik, eotu, txikitu eta zanpatu egiten ditugu irentsia ahal izateko. Gero, esofago irents bidera bultzatzen dugu janaria urdail zentralerantz. Urrengo, azidoak eta bestelako produktu kimikoak eranzten dizkiogu, janaria xeatu, desegin eta likido bihurtzeko. Horra besteak beste digestio batuan dauzkagun zereginetako batzuk. Arraioa, digestioari dagokionean, Arnoldek ez du denbora alferrik galtzen. Oraindik asko ikusi behar duzue. Oraindik gehiago diozu. Bai, hoxe. Ondo da, Arnold! Honek ez badu txunditzen, ez du ezerk txundituko. Zenbat gehiago, muski? Beste bat gehiago, eta babes poltsikoan sarturiko idazlumen eskola marka hautsiko dut oraingoan.
Arnold gizara joa, dirudienez zulo bat dauka urdailean. Ez da zulo bat, Kixa. Balbula bat baizik. Este meharrera daramanatea da, nola baita esatearren. Bai, begira, irentxia indu txiklea. Aizu, zergatik ez du liseritu txiklea? Janari batzuk trinkoegiak direlako desegiteko eta urtzeko. Autobusak esate baterako, ez da? Modu bakarra dago hori jakiteko. Goazen! Ene, non gaude? Urpelandian, murgildu garela dirudi. Ongi etorri este meharrera, digestioaren urrengo urratxera. Ez dut ulertzen. Ze gertatzen zaio janariari desegin eta digeritu ondoren. Zer gehiago falta da? Beti esan ohi dudan lez, Ralfi, digestioak ez dakar banaketa. Murgil egiteko prest? Arnolen urin gastrikoetan esan nahi duzu? Ni ez behintzat. Enekien asko urin gastrikoetan murgiltzeko urpeko jantziak zeuzkanik? Hau bai sekulakoa. Begira, horra txiklea. Berehala itzuliko naiz. Aizue, begira hauei. Kaktus antzeko landare hauetan ari da desagertzen digeritutako janaria. Este diloskak dira. Itzela! Pelakiek ura bezala zurrupatzen dute janaria. Baina, non sartu da? Hemen digestio batuan, banatu egiten dugu digeritutakoa. Este meharreko biloskek janariaren elikagaiak zurrupatzen dituztenean, elikagaiak odol korrontera aldatzen dira. Eta odol korronteak banatzen ditu elikagaiak gorputz osoan zehar. Digestio batuaren helburua baita, energia bilakatzea, janaria! Ulertzen dut. Pizza banatzaileek pizzak bezala, odol korronteak energia banatzen du. Eta energia zari garelarik non da Wanda? Lortu aldut. 2 minutu eta 4 segundo. Nola arraio utxiko dut lokulusken markatripa horroek esnatzen banaute une oro. Non demontre sartu da? Ez da inon ageri. Wanda, non sartu zara, Wanda! Este mehar osoa zeharkatu dugu. Eta ez dago arrastorik. Horra hor! Este lodira sartu da. Este lodira? Oraindik ere gehiago aldago. Zer da hori? Arnolen soberakinak dira. Kantuz! Azeia itxiera! Irristan behera. Zekiratxa! Eta zer da hori? Ui, arraioa. Este meharrak urpelandia bazirudien, este lodiak kiraslandia. Hau lehorragoa da behintzat. Bai, non da Wanda ordea, itxaron apur bat. Ea funtzionatzen duen. Wanda, entzuten badirazu egin garrasi! Goazen! Zenbat eta barrurago, are eta lehorrago dago. Begira hormak, ur guztia zurrupatzen ari dira. Horixe egiten du este lodiak. Ur guztiak kendu soberakinei. Goazen Wanda bilatzera maz pasa bihurtu baino lehen. Mas pasa? Itzela! Ralfi! Tira, zera ez da itzela, ikaragarria baizik. Ai! Arropatu zaitut! Ederki, Carlos! Salbatu egin duzu! Salbatu ni? Primeranen bileneta! Arnolen digestio aparatua munduko birarik basatien beldurgarrien eta zirraragarriena da. Eta oraindik ez da amaitu.
Ahoa ikusi dugu, baita esofagoa ere. Urdaila, este meharra, este lodia, eta urrina zer? Este are lodiagoa? Ez, gainerako ondakinekin elkartu behar dugu eta orduan akabotxangoa. Zer? Itxaron, nire ikerketen arabera, ondakinak orain doaz? Et. Ez horixe. Nire lehengo eskolan, ez ziguten sekula komunera joaten uzten. Inork badauka burutazio berik? Ahoraino itzul gaitezke eta beste txango batekin. Wanda! Etorritako bidetik itzul gaitezke. Urratsez urratxik jarraitu dut, eta digestio aparatua tutu luze bat da, zatika banaturikoa. Ahotik abiaturik irriste egin dugu esofagora, gero urdailera. Jota bultza este meharrera, harik eta este lodian amaitu dugun arte. Eta hemendik irten nahi ez dugunez, atzera egin beste irten biderik ez daukagu. Este lodian gora jo dezakegu, atzera este meharretik zehar urdaileraino. Jarraitu esofagoan gora eta bapatien ahotik irten azkenean. Ez da erraza izango. Arrazoi duzu, Tim. Digestioak beherantz bultzatzen du dena. Gogotik alegindu beharko dugu atzera bueltan, agian ez dugu sekula lortuko. Inoiz ez esan sekulan dereño. Nola hautsiko dut otartekoak jateko marka neurea aurkitu ezin badut? Ez dut uste otartekoak neurea izan behar duenik derrigorrez. Txokolatezko bilborobil tentagarria. Mendian goaz beti maldan gora. Juhu! Aurrera ziztu bizian! Hau da erokeria. Beste irteeratik nahiago? Ez, haupa txirrindularitza lagunok. Ekin! Zatirik erratzena egin dugu. Zatirik erratzena? Bai, gogoratzen esofagoan behera bultzatu gaituen giarraz? Eta ia eguerdia da, Arnoleko tartekoa jaten badu janari erauntzi beldurgarria datorkigu gainera. Ralfiren otartekoa ahalik eta azkarren jan eta marka utxizkero munduan parerik ez daukala pentsatuko du Wandak. Ralfi ordea zuten jarriko da, ez dit sekula barkatuko. Aukomeria. Wanda, aukomeria. Badakit. Ez badut zerbait jaten azkar hor geratuko naiz ezur eta azal. Badakit, otartekoa jan eta urdaila berdindurik asmatuko dut aitzakia honik. Zer? Urdailak orroak atera izan dizkit, baina hitz egin? Ralfiren txokolatezko pilborobil tentagarria jatera zoaz? Ez, zera tira, bai, aizu, itxoin, norari zaitizketan? Zure kontzientzia nauzu, Arnold. Etzenuke jan behar Ralfiren txokolatezko pilborobila. Gainera ez daukazu bat ere goserik. Ez daukadala goserik, jango nuke. Goseak zaudela uste duzu, baina egia esatera egarriak zaude. Benetan? Sinetxi dezu, Arnold. Ea, urbotila gaztuna daukazu Wandaren otarteko zorroan. Horretxen irrikitan zaude. Ai, ederki. Aizu, baina zergatik edan dezaket Wandaren ura eta ezin dut jan Ralfiren txokolatezko pilborobila. Wanda atseginagoa delako eta Ralfi baino eskuzabalagoa gauzak erdi banatzen. Eta txokolatezko pilborobila Wandarena izan balitzezan luke beretzako bakarrik nahiko. Aizu, ni zure kontzientzia naiz aritzen, eta egin nik esandakoa. Edan urgazduna eta kitxo. Hartu denbora. Bagoaz, Arnold! Kolonka dezagun autobusa burbuila handi bat sortzeko. Funtzionatu du! Eta orain zer? Markarik hautsi aldut urgazdunari zurrutaka. Sekula ez dut markarik hautsiko, sekula ez dut ezer irabaziko. Honezkero ez dut otartekorik sekula jango. Otordua, ipatu duzu?
Arnol. Kanpo ekintzarik ederrena izatearen marka utzi duzu oraingoan. Zer? Nire ametsetako itzulia eginarazi didazu. Ni neu izan naiz kanpo ekintza. Bai? Baina nora joan zarete zehatz mehatz, Sabel barrura? Andereño, aurrerantzean ez dut sekula piper egingo irteeratan. Sekula santan ez, zindagizut. Primeran, Arnol. Oi, agian urrengo irtenalditik hasiko naiz. Autobus magikoa, mesedez. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa, mesedez. Erantzun autobus magikoa. Autobus magikoa esan. Itxaron apur bat, ez eskei. Berehala nahi zurekin. Autobus magikoa esan? Zientziazko telesaioa izateko autobuskada huts egite izan duzue. Zuk uste, Ziztu bizian zeharkatu duzue digestio aparatua. Eta janariek ez dute intxango azkarra egiten. Arrazoi duzu, digestioak 10 ordu pasa ematen ditu, baina digestioari buruzko miniseria zenez, ezken eukan luzatzeko aukerarik. Eta nondik zetorren alako argitasuna? Ahoko fasean izan ezik iluntasuna da nagusi digestio prozesuan. Ez pentsa, askoz ere merkeagoa izango zen autobus magikoaren irratsaioa egitea. Eta beste gauzatxo bat, estemearrak zurgaturikoa bakarrik erakutsi duzue. Zerbait ahaztu zaigu, beraz. Eta garrantzitsua gainera. Ez ditu urdailak bakarrik gauza xeatzen. Estemearrak ere xeatzen ditu. Eta gezurra da digestio aparatuak alderantziz ez duela funtzionatzen. Batzutan bai behintzat, oka egitean esaterako. Arrazoi duzu berriz ere, baina normalean ez du horrela funtzionatzen. Eta normaltasuna zari garelarik, ez duzue bira osatu. Badakizu, estelodian bildutako hondakinak zera... Badakituz gitit jaurtitzen dira digestio aparatuaren azken muturretik, ala da berez hori da normalena. Baina ez zenuen benetan esperoko horrelakorik agertzea egun argiko telesaio batean. Tira, agian ez. Eta beste kontu bat, Wanda txikleaz baliatzen da estelodira jauzi egiteko. Gehiegitxo ezote? Bitxia, ez da? Sekula santan ez da erabiliko txiklezko sokarik jauzietarako. Egiari lotu beharko zitzaizkiokete. Zer izan da hori? Hori, zera, muskira jauzika eta egiaren sokari tiraka.